Finis coronat oput. Latinezko hiru hitzok esanez batera, itzali zuen Smith jaunak bere magnetofoi txikia. Eta ondoren, fite batean, laguna eta biok ustekabean harrapatuz, historia entzuteagatik eskerrak eman eta ia arineketan abiatu zen herriko plazarantz. Baina nora zoaz, deitu genion. Ordea, berak ez zuen gelditzekorik ere egin. Bidean behera segitu zuen, pauso gero eta luzeagoak emanez. Bere traje txuriarekin eta halako abantaran, festara lehenbailen ailegatu beharra daukan zeremonia maisu bat baitzirudien. Norrote da gizon hau, atera zitzaidan. Etzekiat, baina idazlea dela seguru, esan zuen lagunak. Bera ere apur bat nahastua zegoen gertatutakoarekin. Geunden gaikalde hartatik, leku isil eta sosegatu baten traza hartzen zitzaion munduari, eta aldian behin azalean sentitzen genuen egoaizeak areagotu egiten zuen, oro bere tokian zegoelako irudipena. Izarrak, goian eta urrun, mendiak eta basoak hurbilago eta erdilotan, piztiak eta zomorroak berriz nonbait gordeta, batzuk belar artean, besteak errekazuloetan, zatorrak eta saguak lurpean egindako kabi borobiletan. Pena ematen zuen handik mugitzeak, zeren Laura Esligo eta bere lagunak ibilitako Amazonia ezearen aldean behintzat, paraje hura delicious garden bat iruditzen baizitzaigun. Baina altxa egin beharra geneukan eta bidaiarekin jarraitu. Ezin gintezkeen obabako irakurketara lo faltan eta nekaturik azaldu. Azken zerbeza bat eta gaua bukatutzat joko genuen.